Markinen puntista profesionalak ehundik gora izan dira. Eskuz, Aretxabaleta aurrenengoa. Ama Zumarragakoa bertan hartu zuen afizioa Andonik. Bai, zemikot bestela ez tozti jaten emongo haun etxin, ozake, xaleke baietzen hasi nintzela umetan. Amak bezain ongi zaindu du Aimar Olaizolak gaztea aurtengo txapelketan. Aholkuak noiz nahi, herri eta ere bai, tarteka. Bai, bastante okorro, amanak fuertio izaten dit, nahi txezo ez, baina Aimarrek kaso miako. Aimar igual ezain beste, baina Aimarri hankantxe barrun gauzenin bai. Denbora gutxian jauzi ikaragarria eman du Andonik, bigarren mailako partiduak jokatzetik final handian izatera. Se supone nik lehenengo finala dela, eta presiño gitxen edo igual igerri biko neukena neun nazela. Baina momentuz, ni tranquilna ez dut normal nabil entrenetan gauza bizitza normala egiten da momentuz ez dutela igerri beste munduko ezer, ez? Nire biharra zindan badakit, eta bakit Aimarre oso ondo gala, orduan ilusioa ez. Finalak sortu du ikusmina Markinan, ez da bakarrik izango Aretxabaleta. Ni zaztien dana badoi zan zaparra dizte faltako, orduan satelite eta dana gungo dio, eta igerreko guz ziur. Ez dut ziur, ez dut lain. Botate guten handixi botakoan, orduan nahi zizionti xilik egon, eta etortena etorriko da, baina ziur zoz errein gotela, ze holakutaren geldiko otekue.